Lanera bidean inork ez dit esan egunon lurrera begiran. Eguerdiko 12:26 minutu ordularian bidertzean asaioan jarraitzen dugu. Atauni erratiaren uinetan zara eta hementxe bai hilabeteroko tertuliarekin. Gaur ere ari gara kontutxo batzuk egiten, Bikote? Ui, ze? Parentesi bat, ze kanta dau. Ja, oso ona da, Ze ba? Da fantasia. Ez esan oraindik ez... Ez te baitu. Ez? Ez. Benetan? Dauzke bibrak STR baino, ez dakit. Ez. Uf, a ber... Entzun dut egunon bat eta esan dut. Spotifyan egunon jarri bat eta egunon azaltzotan bien, behitzot eta ene kantak. Eta gehiago agertuko zaizkizu. Venga, izten asmatu duzu, baina ez erreproduzitu, ez dit balio, Ez erreproduzitu abestirik, Ez da, ikusten nahi zea. Bai, hoi ez da. Ez erreproduzitu abestirik, ez du balio horrek. Asmatu baina, ez hautzen dugu taldea abeslari odana darakoa? Ez dakit nik bai. Emergentea da? Ez horren beste. Buah. A ber, ane. Ez nahi izan nahi zaie kanta bat bilatzea. Tramparik ez, Tonta ditzen nahi zea? A ber. Eski esan da izan asmo dezula. Abestiaren izten asmatu do. A ber, ze aukera daude. Horren beste abesti daude egunon izena dutenak. Eski, hoi nahi nun esan. Gozategi badaki gueztela. Brava eta ton peligro. Ane? Guda dantza, ez. Bai, Leire! Bai! Zuri hori non atea zazu, nahi ez? Egunon da dana batea, baina berdin dio. Anda, ni hemen ortografian alde eta... Bai. Eski izan behar da pixkat dekaieane. Egia, eskenik hori ez daudet. Egunon, hau da jada... kaleratu zuten azken diskoko singela eta jada ez dakita urten edo joan zen urtean maieran esan zuten agur. Bai? Ikusten ezagula kantea. Baina ez pitut ezagutzen. Ez que berando ezagutu dituzue. Tamalez, ez dute alako jartzunik izan, komunikabidek ere ez diotelako kasu askurik egin. Nungo die? Aurra harrapatu nauzu, Leire. A ber, ane bioz ez du? Ez dakit, behitxu. Guda. Gaur nire ordenadorek sueatatze hemen. Bai. Eskatze izkiten gauza guztikin. Guda dantza. Sua en todos los sentidos. Wow. Ez nire un oso pendiente. Bai, ez nire un oso pendiente. Zeon, a ber. Ba, ez dit jartzen ninungo dien, Ez? Bizkaia ematen da baino. Azkenik horrela, ez dakit. A ber, entzuren arte balimado baten bat guda dantza taldea kontsumetzen duna, ala, guda dantzari bat balimadau? Ze politxe. Leire, zu izango balimazinen famatu bat, zure fandoman izena zein izango zen? Bua, ez dakite. Berliners. Ez dakite. Bizkaiakok diela. Bez, bai, oi. Hartzen do. Eta haien maxima, omen da, kanta dantzagarrik etea. Usan zaiela haien comfort zonatik ateratzea. Trapezistan adrenalina hori sentitzea gustatzen zaiela haien zainetan, eta leku ez ezagun eta iristea baitaren. 4 disko dituztela, eta 100 kontzertu baino gehiago, ditudela dagoeneko. Eta hori. Jo, ba, baino ez du lortu jakitea nungo badan azkenen. Haien zean naue. Gudadantza.comen nau. Ez du ez zabaldu nahi. Igual zeo zekati da. Bueno. Igual nahi misterioa. Ja, igual bai. Aizu, bueno, badauzkeu zea batzuk. Oain dio 6 kontzertu ikusteko. Leire? Benetan? Bai. Bai, gira bat edo. Zean, hau zea izango da.
Jesus, Bilboko aster nagusin, 22, abuztuko 22, hortxe, kaixo konpartxan egongo dia. Vale, ez da sekula ion Bilboko aste nagusin, Zuzeanakin? Bai, horren beste Bilbon bizita gero, bai, desde luego. Zapalduta. Zuzeanakin? Ba, bello, urten baduzu aitzakia. Bai, noiz die? Abuztu bukaeran? Ez, San Gregorioko festako. Acabáramos. Claro, prioridadek dare. Claro. Eta aurretik oporrak eta ez dakitzer, hortaz. Ai. Bueno, guda dantza hemendik muixu bat, espero deu Ave Phoenix bat bezala beste talde bat sortuko duzuela. Zuen musikalago izetara zabaltzeko, gu prest hemendik entzuteko. Eta zabaltzeko baita, ere, Eta zabaltzeko. Jo horre jarri digu, eta guia, ze kanta da hori. Ba, ez da izango lehen aldi jartzen dudana, Eman eta zabaltzazu. Zeren eslogana da hoi? Euskal Herriko Unibertsitatea. Oso ondo. Aien, Bai. Bueno, bikote. Eske, bai. Modu misterioso garriko garan, Vale, musika ibaukeu. Ahí ya estamos. Claro, es que misterioso esatea zuta, nahi musika, nik behar de... A ver, bat daukat. Emozionatzeko, zuzi... Ez da oso misterioso. Bai, Ane, bai. Ai, ez ez ulertu. Vale, ez. Gaur ez nahuok. Hau ondo, Ane. Oso ondo. Baina hau da yoga iteko. Bueno, leire. Baina astrologia zeitzein daike. Astrologia? Claro, astronomia ez, astrologia. Bestela izan ziteke Anek behin Nahitzeko handa barda baina. Nik ez? pena handia dut ez nuela gorde, bilatuko dut. Vale. Egarri zigun abesti bat, terrible. Eskitzen den leire. Galdu zenuen. Jo, tio. Abesti Egiptoko abesti bat, ane? Baina, ni nire... Ikusi hartzen nuen egun horretan. Ni zakita Egiptotik natorren, batez azal kolorekatik izango da. Bai. Baina, ni hortan neon, ni eneon hemen, ni Egipton neon. Bai. Ne laun bat dagoain Egipton, eta jotzek juizta estorisek eta olako kanta jartzen ditu. Bes. Eta ni hola. Eske hola, ezin on geldikion. Benetan. Ez poseituta bezala. Poseituta neon. Egun hortan. Zertzea, amelingo... Nora da? Amelingo... Txirularin sugea bezala. Bai. Baina ikatzea narratoia koxaguk. Xaguak, bai. Sugea beste gantza bat. Ai, ama. Bueno. Larun batan nola Bai. Eskerra gero irunera doan. Bai, desde luego. Ez da geldiketan eskabu. Bueno, ane. Abesti misteriotxo bat eskatu diazu. Oso da. Zer rekarri diguzu gaur? Bueno, gaur astrologia zitzen dugu. Esperanza Grazia abipau dugu. Baina gaur Esperanza Grazia jai dauke aste buru danez. Eta dauke ondorioz Esperanza Agirre. Euskaldun, Hoxe baiet? Esperanza Agirre Pepeko makumarek. Bueno, vale. Ironikoki nintzen hitzeikien, jolin. Etorrizat flash bat, nik emakuma horre ikusita auket. Eta bitz parteko utan hau emakuma horrekin. Ez nire ilusiokatik, baina bizike eman haulako. Vale. Ba, niz oso ondo akordatzen momentutaz. Bueno, ez eki da, konta dutena. Bai. Bueno, astrologia zitzen dugu. Bai. Eta ni jaken nahi detzuen astea zemoz jundan o zemoz jungo dan. Bale, nire Eskorpio maitea, eta nire... Adios. Tauro maitea. Bazia Tauro, Oso. Bai. Orduan, ni sartu naiz, kasu hontan, nik beti aukitzei jute referentzik, bai testetako, bai astrologiako, Esperanza Grazia dan bezala. Kalidadezko itxurrek. Eta azken aldein beste kontu bat seitzen hasi naiz, gustatzen zatena. Ez dakit nungoa dan. Da mutil bat. Egustet, Latinoamerikakoa dala, ibiltzen ditun hitzekatik. Vale. Baina... Kontu hortik daneti dagota ean, Ui. Hombre. Zer esan nahi dezu horrekin? Ez ba.
A ber, ze atera zaizu. Ez, baina oso guai da. Joar. Oso gauza guai. Behitu turbantekin, behitu zegarazi osoa. Gizon hau. Bueno, ne mesedez, a ber, ze. Baina oso gauza guai dauzke. Bueno. Baina gero gaina dare datos random de Aries da olakok. Bueno, vale. Honik aste hontako horoskopoa irakurri nahi zuet. Vale. Bai. Orduan, hasiko gea Eskorpiokin. Baina, oza, irakurriko diguzu aste honetakoa. Bai. Ea pasazaigun, edo zer moduz, bat egiten duen, edo gaur nik irakurriko, bueno, bihar arte, oaindik demorako zuen. La noche es joven. Bai. Sábado, sabadete, gaur, leiren eune da. Larunbatako sondo sentatzen dio. Bueno, bai. Ja, oza balkada ota, venga. Bai. Vale. Nere purpurinazko Eskorpio. Ai, ama. Aste hontan, Merkurio Tauron daunez, magnetika eta argie bihurtzen zaitu. Vale. Momentu onena hitzeiteko, negoziatzeko, eta gauzak edo gaizki ulertuk konpontzeko. Batez erlazio ondoko, inguruko erlazioekin. Vale. Apoia uzaiz logikan, eta baitare lasaitasunen eta chill, pixkat, bale? Vale, ondo. Zautzen jata. Vale. Eta ikusko zuola, lasai egon da, arazoik komplikatunare konpontzeko aukera izango dezula. Ok. Baitare, oso aste ona da, zure torkizunen pentsatzeko. Vale. Planteatzen nahi balin bazea, pauso handi bat ematea, bai, proiektu berri bat asteako garaien, norbait garrantzitsue o importantea ezautzeako garaien, kliska, momentu ona da hortako. Ze, Merkuriok argi berdea ematen dizu momentu hontan. Vale. Baina beti, kontun izan, haueteako garaien, beti ideak argik izan behar dituzula. Eta jokun araueke argik izan behar dituzula. Vale. Hau da, zer galdu eta zer iraz idaikezun. Jesus, vale. Eta zure hashtaga da, hashtag komunikazio indartsue. Vale? Indartsu datoz. Vale. Zure, eta gero jartzeizu hemen datu batzuk nahi kuriosok iruditzen zizketenak eta gustatzen zizketenak. Zure sorte zenbakia. Bat baina gehiago ezko, 26, 36 eta 15. Vale, 6 asko dago, gustantzat. La tombola antojitos etortzen malin bada, bakizu noa jokau. Vale. Oiz, legazpiko festak izan dira, eta tombola antojitos izan du, hori oso famosoa da sare sozialetan. Bueno, konexio berezia zeinekin izango zu, ze beste zeinukin izango duzu, Akuariokin. Horik nahizko die? Gero betxuko da. Vale. Akuario... Ja. Zaket galdutan hau, esan. Vale, egun magikoa. Vale. Igandea. Bihar. Jesus. Eta unibertsok mezu bat daukezutzako. Vale. Aurrein antxiedadei gauzak argi esanez. Vale. Vale? Eta abestia asko pegatzen dizuna Sabrina Carpenterren Espresso. Vale. Espresso ezagizu? Ze kanta da? Nik bai. Horlatan ere atuta ez? Akuario zein di? Akuario. Ja, hau da bila hori nahiak jakitea. Bueno, itzai bitxartan lasen. Ja, ni... eske ni agotxi gabe geratzen da. Vale. Urtarrilan 21-etik, otsailean 19. Ez dakit inor ezautzeten fetxa horitakoa. Bueno, igual ez tezu ezautzen, baina ezautuko zu. Vale. Bihar. Gaur sábado sabadete. Bihar ja gaueko 12 da. Hori da. Eta gaur juergita daukezu. Claro, ja. Irunen? Ez, irundik ataunan atorgero. Vale. Vale. Gustauz dezu? Bai. Vale. Ingo izuet bihar goizten kronika bat. Vale. Ondo. Vale.
Bueno, nere tauromaitea zure unea iritsi da. Ni relajatu nez, ja, beste honekin, Normal. Eguerdiko 12 nausa hartzen da, Nos ondo tortilla pintxo bezala. Ai, ama. Ane. Jo, nik bazkaldu nire ja, Bueno, honen arabera esaten do. Nere torero ausarta. Ostras. A ber. Tauro. Aste hontan, Merkurio zure zeinun sartu da. Eta honek zekartzen dizu? Zertan eragiten dizu? Daukazu burue, asko zargigoa, praktikogoa, eta manifestatzeko prest dauna. A ber. Ei, pequeña. Sinbio. A ber, Vale. Ui, ama, hautsi. Bai. Naiz. Bueno. Horrekin zte esan naiz. Afonika, manifestau eta ja... Ni bezala geratu zara. Bai, konektau indegu, bueno. Horrekin, baina ze esan nahi du manifestatzen. Ezaguzu manifestatzen zer dan? Bai, baina, ze zentzutan. Prestarela manifestatzen hasteko. Zer? Ez manifestau kale atea pankartak. Ja, hombre, ade. Manifestau da, esatea, visualizatzea zer nahi duzun, eta esatea, etxe bat nahi dut Donostien. Donostien etxe bat nahi dut Donosti bat. Etxe nahi, bale. Donostien etxe bat nahi dut, zaizki esan duten. Bueno, zaren modu baten, oentxe, zerbait nahi duzu, zerbait egiten duzu, arazo bat daukazu hori konpontzen duzu. Jesus. Eta honek esaten dizu, astrologia milenialek esaten dizu, energia hori aprobetxatzeko, bai zugan gehiago sinisteko, eta baita zure ideiatan, bale? Ados. Ez gorde pentsatzen dezuna. Zabaldu zazu. Eta emaiozu, eta akzion jarri zazu. Bale? Jarri martxan, burun planeuta dauzkezun plan guztioik. Euski eta Merkurio zuri argitzen nahi zaizkizu aste hontan. Asike ez jarri trabak. Dana zure aldeko dau. Aste hau da eraikitzeko barrutik kanpoa. Bale? Barrun dauzkezun pentsamenduei kanpoa ateatzeko. Bale? Bez, hitz hau ezaten ditzen, horregatik esan dut, igual Latinoamerikarra dela, apapatxate jartzen dit. Ai, donazgon oso erlajante. Jode. Ba, apapatxau zaiz. Sinistu zaztu zugan, bestengan sinisten dazun bezala. Eta emaiozu eta izan zaiz zure aliatuik onena, bale? Eta etzazu, nola da subestimar? Ui, nebeta horreko. Gutxietxi? Oida, ez gutxietxi, zu daukezun indarra zerbait eitxeako garaien, bale? Gaina, okei, jartzen dut, kalderakin. Eta zure aste hontako hashtagata, nik esaten dutena, baliozkoa da. Nik diodana baliozkoa da. Toma, Vale. Zure sorte du numerok, o sorte, nola esaten da? Numero de la suerte. Die, 13, Betxo asko gustatzen zait. Betxo, 39, eta 52. Ze zeinukin izango duzu konexio berezi bat aste hontan? A ber. Honenakin. Leokin. Leo ez nuen espero. Ni. Bai, baina... Ni Jorge Javier Vázquez, egun igualeko gea, Serio? Bai. Egun arteko? Zedaten artean? Zedaten artean da hori? Leo izango da uztailen 20etik, zaket 20en 21 22 noizan, 20 ingurutik, abuztun 20 inguru arte. No me cuadra, Nik uste dut, ni behandu jaio nitzela, porque ni naiz bate Leo. Ni kanzer gehiago sentitzen naiz, irakurtze juten nentzeak. Ja, hori aipatu zen egun. Bueno, zein da egun magikoa zutzat? Aste artea. Dala, martes 13. Leire. A ber, txen. Bakit ez da aste hau, bakit. Urrengo astekoa. Urrengo astekoa da martes 13. Vale. Luz hau pixkat horko eraginek eta listo. Eta unibertso zemeztu zabaldu nahi dizu? Beste danak entzuten zaitue. Entzun beste danak, ingurukok. Zure entzun zaiz. Ala. Eta zure abestia da
Sabrina Carpenterren Feder. Joder. Bai, ezakit. Danai Sabrina Carpenter, bai, dana Sabrina Carpenter da. Jolin, orduan ez gara berezik. Gustau zuzue? Bai. Ondo kontau detez? Bai. Nirela jaunaiz, Bai. Tontera dauket eta guzti. Nere irakurriko dut? Bai. Noski. Leo. Nahiz gukitza? Venga. Claro. Venga, erderaz dago, ezta? Bai. Dago latinoamerikarrez. Bai, apapatxate. A ver. Bueno, ondo hasten gaz, lehenengo hitz ez dakitze kerstu esan nahi don. Ya está mal, a ver. Rayo estelar. Da modu bate, deitzen naizat modu batea. Vale, apapatxate. Oia, maitea bezala esaten naiz. Vale. Aste hontan Merkurion. Zuzu, zeba itzeiten dut nikain poliki haueteako, nahi nezelako itzultzen. Ja praktika da. Merkurio en Tauro. Merkuriok Tauron emango dizu sorte honeko ostikadatxo bat, lan arloi dagokienez, eta baita ekonomikoi dagokienez ere. Osondo. Ostiko bat ez da ona izan deken, baina kasu hontan kobratzeko astea da. Así que... Bai? Bueno, aurreko ale izan da. Bai. Semana de cobro. Entre que... Zuek ezagin naiz kobratzen zuen, baina nahi hilabete hasierago hortxe ibiltzen gata, karo, festibo ondanez, nahi aiauzat. Nik hilabete bukaeran, normalen. Bueno, bane, zure momentu da luzitzeko eta demostratzeko inguru guztiri itxeko zer itxeko gaizean. Vale, ez du dau aukerak iristen dienen ate joka. Zeatik, unibertsok zuri ate pare jarri baldin baizkizu, da pres zarelako horik hartzeko. Vale. Vale, ordon? Oixi. Bueno, vale. Oain enfokau behartzea etorkizun sendo bat eraikitzen. Vale? Ez itxoin, dana perfecto izan arte, gauzak iten hasteko, eta ekin ja, hasik ja gauzak iten daukezunakin. Konfiantzan dau magia, prozesun. Eta posible da, eszenarion bat ora agertzea ez da nahi ideala, baino berdin dio, zaitik aurre hartuko diozu. Zure traola da siguiendo mi plan. Wow. Nire plana jarraituz. Vale. Ordun. Zorte honeko zenbakik, bueno, pixkat pekuliarrak die. Vale. 71, 32, vale. Eta 73. Vale. Konexio espeziala daukezu Tauro batekin. Jefe. Kontuz, ane, egun magikoa ostirala, behan duzu azpixkat. Vale. Nire bai. Eta... Aste arten, azturta zeintzon aste artena. Eta, unibertsok zutzeko dauken mezue da. Zure briluk oain behar do ezurdura bat. Ez improvisazio. Vale. Osa, gauzak ondo planeuta. Tu brillo ahora necesita estructura, no improvisación. Vale. Abestie. Good Graces. Sabrina Carpenter. Jode, honei gustatzen Sabrina Carpenter. Latinoamerikano honi. Ba, oixen. Vale. Bueno. Ondo goza honak izan dizki. Joera bat, dana ondo. Bai. Bai. Ai, barka hue, klak mardet. Ya está. Aitzuzue? Bai. Zeotzikaria. Ai, FaceTime. Ai, ze susta. Ai, ene. Ke pesada, hartu ingo nioke, Ene. Ta esan, hartuko diot? Esango diot, irratin zuzen entzare. Bai. Zein da? A ver. Nelon bat. Hola? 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 Irratin zuzen entzare? Perfecto. Egitan. Sara da? Saluda nahi dezu, Sara? Kaixo, Sara. Kaixo. Bueno, izaldi konexioan gare. Mazte ondo. Ane?
Bueno, zerbait, oantxe Euskal Herri guztieta, bueno, mundu guztien zuten aizazunen, zehoz esan nahi dezu? Ez da, ez hobeto ez. Vale, oso ondo. Bueno, eskarrik asko Sara, zure aportazioakatik. Oida. Otxingo itzut, gero. Ai, ene. Ze ona, ze goiztiar da bien, emakume hau? Jesus goiztiar. Jesus, aizu. No? Ja ordu batetara da leire. Bueno, ni oinongo nintzen, preparatzen, asteko gestionatzen bizie. Ja. Bueno. Ba, hoxen, ez zente mazoa, ez? Hau, gustatzen zaizu? Ez, baino, hain ez hartzen... Guztillo. Ze talde da? Hau, Doktor Deseo. Ah, vale, claro, vale. Bai. Ez zan, A ber, Doktor Deseo bai, baina abesti ez zautza. Ez. Abitxu. Apuntatu listan. Vale. Urrengo gomediatu Doktor Deseo. Bo, Jesus! Altura joan zara leire, Hala jobar da, beti? Bueno, bai tere. Bai o ez? Zer pasa zaio? Ez, eske gure eratan nahi nintzen, eta kantinplorako txaindot aztu intzat, antenan gendela guendik. Jesus! Bueno, lasai. Sara kartzen dit, ke pava! Kaixo, Sara, beste behin. Ba, hemendik datorren hilabete hasierako gomidatua, Sara. Vale. Beitxu. Vale, karko deu. Vale. Aizki? Ez, ondo. Bai, epatu duzu gomidatuta dagoela. Vale, zuk zautzen. Ez dakit. Ez da horpegi ez daunein, baino ez dakit. Ez dakit. Vale. Parrandan ikusiko dugu elkar. Bai, seguro. Vale. Bueno, ba... 7 minutu eskaz besterik ez daizkigu geratzen agurtzeko, ez dakit. Ja? Gainean ditugu ordu batak. Jesus Maria. Ez dakit zuen azken hitzak eman nahi dituzuen, hemen mikro aurrean, edo testxoaren zako tarterik agian, hane? Venga, azkar. Bai, bat egingo. Bai, zu egingo izuet, bitako bat. Elegitu. Venga. Ni. Venga, leire, bai, zuzarela... Gero egingo diazu neria, ber. Bai, gero egingo izut. Bai, entaitzea. Bai, intriga daukeu. Oida, justo. Bueno, badaukeu sintonia. Adiós. Betiko asuntoen gaude? Bai, nahi ezuna jarri. Bat. Venga, bat. Bai. Izango da, betikoa izango da txoine. Vale, venga. Bidertzean. Teste zoroa. Nire laguna. Zein da? Abril. Zerral. Elena Furiason azkain da dugu. Zein? Abril Zerral. Ezakizu hori? Bai. Bai. Password programan. Bai. Ba, Elena Furiase aktorea. Lolitan alaba eta beti urtero bazten danen apirile akordarazten die, eta etzaio bat ez dio bate grazi gehien. Bueno, vale. Leire. Venga, ekin. Es que temazo. Bueno, a ver, egin behar dauna da, zita bat planeo behar deu, romantic date. Vale. Eta... Franzi? Egin da, azento frantzesa, inglesak inaztu da. Bai, gero kontura hori. Bueno, romantic date. Vale. Ok. Eta zita romantiko bat planeo behar dugu, eta horrek esango digu, zure autun arabera, zure red flagak edo bandera txogorrik zein dien. Vale, oso interesantea, benetan. Bueno, ze motatako zita izango litzake, vale? Etxen eindako afari bat zeakin kandelakin, romantik, vale? Piknik bat parken, restaurante guai baten, afari bat, edo pelikula klasiko bat ikustea, jun zinea. Etxean. Bai. Vale, oso ondo. Zein izango zen zutzako beste pertsona baten red flag bat? Ostras, vale. Denbora guzin mobilen eotea, zure zita hori. Denbora guzin bere behai buruz itzeitea bakarrik. Denbora guztin bere exa menzionatzea, o zu izkotan nahi zenen moztea. Ostras, que ze baina zinio karrago die, Bai.
A ber, eski, jarri galko nintzeke situazion da jakin zemagarren zita dan... Lehenengoa? Ba, horrek sakizete enbeste importa. Igual mostea, Vale. Buf, eski... Puñetazo bat, agresiba jarriko nintzen. Vale. Bai. Vale, ze jantziko zenuke zita hortako? Vale. Soineko bat eta takoi altuk. Zure laneko ropa. Gona polit bat eta horrekin kombinatzen duen top bat. Edo, prakamotxak eta kamiseta casual bat. Ez, soinekoa eta takoi altuk. Oso, ondo. Yep. High heels. Vale. Nola jonbertzea zure zita itzordu horta? Oinez? Uberren, zure zitak jasoko zaitu kotxen, edo zu jungo zea zure kotxen. Nere etxen bale magare, oinez. Oinez, oso ondo, bale. Eta, zein gozenukez zure zita agertzez badauda, plantoia emango balizu. Bale. Neharrez hasiko zinek eta oia sartuko zineke neharrez lo hartu arte. Dramatik. Juergan ateko zineke launekin. Ikusiko zenduke show bat, zure comfort show bat, maratoi bat ingo zenuke, oda prasik ikusten egongo zineke orduk eta orduk, edo gymea jongo zinen. Ez, juerga. Bai. Si, eske esan dut B eta esan dut ez da Z, D esan berri pakit. Bale, eta azkenik. Nola ezautuko duzu zure zita hori? Bale. Juergan ezautuko zate? Online ezautuko zate? Laun batek presentako dizue? Zaitue, barkau? Edo lanen, edo eskolan ezautuko zate? Nik usteet realista nadala juergan. Vale. Ai. Badaukeu. Emaitza. Ta zure red flaga da. Vale. Oso honesta zehala. Gehiegita dana. Vale, joe. Gehiegita dana. Eta esatizu, ez gaizki ulertu. Ez da arazoik egi esateken. Baina zu zuzen egi eztea. Eta ez zu importa besten sentimentuk zein dien, zu zurekin zoaz. Hori da zure red flaga. Vale. Bueno. Ondo? A ber, aplikauko litzeke segun ze pertsonatan, klaro, baina bai. O ez, segun. Ba, Joar bakizu kontu zonekin. Ja, bai. Joarrekin ondo. Bai. Bai, Joarrekin nire itek neurtuko itxut. Vale. Ba, hori xe. Gustau zazu? Bai. Ez zerretik. Jakin nahiko nuke beste pertsona batzun red flagak zein diene. Bialiko izut, venga, besta, eta zuk launei eiteko. Vale. Irratiko zean gordekoet. Porrengo parrandan itxe jongo nezkare, tio. Vale. Imaginatzen zu beste honez dago zan. Nik ez zaizkizuetelako pasatzen testak, baina pasako izkizuet. Gero etxean jende eiteko. Gainera horrela erantzunak. Ostras. Bai. Astelaren nengoiet lankide batzoi. Au! Ostras, panieteko ez durren hartuet. Leire. Joe. Eski, astea gorra junda. Eta ja dauket jumarra siesta botatzea iruna juteko. Ba, venga. Pues, animo. Bai. Bazkaldu eta siestara. Bai, oida, obena. Aiena. Bueno, bikote, honela agurtuko dugu. Gaurko tertulia. Mendi bi astera izango gara berriro ere elkarrekin, beste horren beste kontu egiteko. Ez dakit. Gu bakarrik? Batek daki. Euskalo. Bale. Ikusiko dugu. Saiatuko gara bakarrik ez etortzen, baina, bueno, ikusiko dugu. Batek daki. Eguerdiko ordu batak gainean, Leire Perlines, anemurua, mila esker bidertzean saioan izateagatik. Zuri, jefe. Ondo izan. Berdi. Bai, ez dakit. Desastre. Poseitutan agoia. Bai. Animo txikiz, musutxo bat. Aio. Agur.